Ze eskutan dakoa dirua? Pentsa daiteke bakarrean daukadala, baina ez, bietan daukat. Smartphoneen bidez pagatzea geroz eta errazagoa baita. Baina eskudirurik gabe biziotu daiteke. Araban, Gaubea eta Añana herrietan probak egingo dituzte maiatzaren 7tik 30ra. Ez dira falta diotenak txanponik eta bileterik gabeko gizartea urte gutxiko kontua dela. Teknologiarekin lotutako aurrikuspen haundinai batzuk barregarri geratzen ikusi ditugu azken hamarkadetan. Baina diru fisikorik gabe aritzeak ez du hain zaila ematen. Gaubea eta Añanako herritarrak ez dituzte behartuko proiektuan parte hartzera, baina erraztasunak emango dizkiete eskudirurik gabe aritzeko. Sakelakoen aplikazioak, contactless teknologiako txartelak eta ordainketa egiteko sticker eta eskumuturrekoak. Eta zein da munduan diru fisiko gehien baztertzea lortu duen herrialdea? Ba, Suedia da, bakarrik ordainketen 15% egiten dituztean txanpon eta bileten bidez, eta diru transakzioen 1% soilik dira fisikoak.